deporte minoritarioa, eta zer gertatu da aurten fusionatzeko? Aurten arte zinaten sekula fusionatu, o ez da lehen da biziko aldia izan? Aurten arte elkarren aurka jokatu dugu. Elkarren aurka. Baina beti lagunak, ez da? Bai. Guain gehiago. Bai. Vale. Eta, bueno, kontatu, nola dagoa kirola, zer gertatzen da guantxe rugbian? Neska taldetan, ez da neskan talde bezala ikusten, eta herritan ez die neska asko animatzen kirolau probatzea, baina, behin probauta engantxa guiteo. Eta ze ikusten dezu zuek? Nola animatuko zen duen jendia bertara jutia, adibidez? Nik gazteko ez dala kontaktuzko kirol bat, beti esaten dugu taldean. Ez da kontaktuzkoa? Ez da kontaktuzkoa. Kontaktua dago. Vale. Baina ez da kontaktuzkoa. Ez da arte martxial bat. Hori bale. Ez. Eta etzoaz normalen etzera kolpearen bila juten zerana da kolpe hori saiestera. Ados. Zada gehiago kirol ieskor bat edo izango zana. Ados. Surfian bai, normalen ez da kolpeik hartzen, baina hartzen da nian, hartu itea, ez da? Hoi da, bai. Arriskua dago. Ados. Vale. Eta segertatzen da... Bueno, zein da bera-berakoa eta zein da ordizikoa? Bera-berakoa ni. Zu bera-berakoa eta zu ordizikoa. Zu Goierrikoa zea eta zu hemen Donostialdekoa? Hoi da. Vale. Eta nola kudeatzen dituzue entrenamentuak elkarrekin iten badezue? Bate entrenatzen dezue edo? Bai, hori beharrezkoa da azkenan talde bat aurrera teatzeko. Eta egiten duguna da astean behin elkarrekin entrenatu. Aste batean bera-berakoa juten gara ordizira, eta hurrengo astean beraiek etortzen dira Donostira. Eta astean behin bakarrik entrenatzen dezue? Batea bai. Batea bai. Vale. Bestela zuen kabuz ibiltzen zate? Vale. Eta zenba zaudete adibidez Ordizin, da zenba zaudete Donostin? Ordizin uste ditugula baintxe 14 fitxa. 14 fitxa. Baina, bare bat lesionauta, gutxixo. Ja, dozena bat eta justu ordu. Bai. Vale. Eta Donostiko taldean zenba zeate? Uste fitxatan gehi, baino gehiago bai, baino aktibon ez hainbeste. Beste dozena eta piku edo dozena eta ardi edo... Bai, atzo, bai. Eta zenbat bihar dia talde bat ondo osatzeko? 15 jolasten duen, baina konbokatoria 23koa. 23ko konbokatoria bada, osea, partidu bakoitza 23 juten dira. Bai. Claro. Saiatu bai, bintzat. Printzipioz. Baina 23 fitxekin ere ez tezu egiten. 23 fitxekin gehiago bihar dira. Bai. Claro, 23 konbokatu egiteko baten bat gaixo, baten bat lesionatuta, baten bat... Gehiago izaten da lesionatuta gaixo. Bai, eta... Ona. Bueno, eta bihotzeko minori dakazue pixkat, ez da, kirola, ez da, ez da egoera txarrian daula, baizik eta ez dakala indar gehiagi, ez da? Kosta itea la jendia biltzia. Bai, eta kantera egitea, eta guk urte batzuk da mazkigu saiatzen rugbi eskolanetan eskak sartzen, eta atzetikan ere datozen kategoriak, ez datozen eskez lepo. Bueno, pena, baina ikuste zue, gogotxu zaudetela eta aurreateako zue, ez da? Bentsat indezuena da fusioa, ez da? Eta nolatan, zen okurrite zuen fusio hori eta aurre egiteko? Nik uste aurreko urten eukigenun Sevens txapelketa bat arrasaten, eta Ordiziko 4 edo 5 azaldu ginen, eta orduan bera-berako batzuk etorri zien guri laguntzea eta orduan hor esan ziguen behaiek urrengo urten baita gutxi ongo ziela, eta ikusten zuela gu gutxi gerela, eta ea interesatzen zitzaigun taldek batzea. Eta guko direktibai komentau genion, eta orduan ja hortik aurre hasi zien bilerak iten, eta aurrea ematen. Zenbagarren mailan zaudete? O nola dijoa emakumeen rugby profesionala? Urtetik urtera federazioak, Euskal Herriko Rugby Federazioak aldatu egiten du formatua. Eta urtean tokatu zaigu Euskadi osoko gehi iparraldeko talderen bat badago, Nafarroako pare bat talde daude eta Errioxako beste talde bat, danok danon aurka jokatu dugu joanaldi bat, eta orain buelta egiterako orduan klasifikatoriaren arabera banatu gaituzte. Baina orduan, zaudeten talde guztiak hartu dezue parte. Bai. Liga bat dao, kategoria bat dao. Hori da, emakumezkoen Euskal Liga. Eta gero inda, erdiak izango basan bezala liga eta bestia kopa. Zakito, o ez? Gutxi gora bera, bai, azkenean... Eta gu pelota jolazten duenean nola iten dut, onak liga eta txarra kopa. Hau da, onak... Atzean gaitu dianak. Onak igoera fasean geratu dira. Geratu gera. Eta edo jendeaz daukatenak, zen batzuk kopuru aldetikan ez dira 15 iristen, eta orduan 12 jokatzen dute, eta bar, oiek
geratu dira, ez dakit, kopan, ez dakit nola ditzen da beraien. Aber, horrekin nina izan dugu, batzuk ez due jolasten talde guztiakin, 15 berren, 12 jolasten due. Bai. Ez da holako jendia. Bai, beste formatu bat da. Beste formatua, eta orduan horiek ez dia sartzen liga berdinan. Ez daukate aukera. Ez daukate aukera.